Goazen metabolismoan ingurune berbaitxa. Markinen eta Gernikan dauketa zen aholkularitza nutrizionaleko kontsulta horretan, jende askok 40-50 urtetik aurrera gure metabolismo hori geldotzen dan uste hori dauka. Baina uste hau ez da zuzena, zeren naiz eta pertsona askori adinin aurrera junala, geroz eta geixa kostau gorputz pixu osasuntzu bat mantentzi, honako hau metabolismoan geldotze bat baino, bizi ohitura osasuntzuen aldaketak edo oro har bizitzan beste lehentasun batzuk eukitzean ondorioz gertatzen da. Oro har adinin aurrera junala, lo gutxiago egin, gutxiago mobidu edo estres gehiago izateko joera hori eukitzegu. Metabolismo jarraituz esan bida gainera, aldi menopausikun dago esan emakume askok, aldi honek euren metabolismo geldotzen dotzien uste oker hori daukiela bai. Naiz eta egize izen aldi menopausikun emoten dizen aldaketa hormonal horrek, progesterona estrogenuk eragindako gogoaldartian jeitsiera bat, gaueko deskantzu eskaxago izeti edo artikulazioetako arazuk eukitzi, eta honek azken finin pisu osasuntzu bat mantentzerako orduan ezinbesteko dizen bizi ohitura osasuntzuen mantentze hori zaildu. Ez litzateke zuzena izango aldi menopausiko honetan emoten dizen aldaketa hormonalek gure metabolismo edo emakumean metabolismoa geldotzen dabela esati. Hurrengo ikerketa honetan parte hartzaileen 74 emakumitatik etorri zan, eta hurrengo grafika honetan ikusi aldan modun, emakume honen metabolismo 75 urte inguru arte oso antzeko mailetan mantendu zen. Beste azterlan askok antzeko zerbait ikusi dabe. Hortaz, oso garrantzitsu da adinin aurrera junala, bizimodu osasuntzu bat jarraitzeko oztopo horrek ondo identifikaute eukitzi eta metabolismoan inguruko mituk alde batera uzti.